Transmisioaren gaia. Hain zuzen ere, transmisioaren gainean halako ezin egon bat somatzen dugulako nik uste dut gizartean oro har. Ez da, badaukagu sentsazioa hainbat urte atzera begiraka hasi garenean eta gaur egunean zertzuk emaitza jaso ditugun eta inguru horretako azterketak egiterakoan ikusten dugu edo geure buruari esaten ari gatzaizkio, ez dugu asmatu transmisioan eta guk beren beregi hiru gai mahai gainean jartzen ditugu. Alde batetik euskararen transmisioan ez dugu asmatu, euskal kulturaren inguruan ez dugu asmatu, ekintzailetan ez dugu asmatu, eta egia da ez dela asmatu gauzak ez direlako ondo egin, ez da inola ere ez, baizik eta bere garaian kontutan eduki genituen aldagaiak besterik izan dira eta momentu honetan beste aldagai gehiagorekin bizi garelako, ezta? Eta horrek aurrea ikusi ezean, espero genituen emaitzak ez dira espero genituena, bai? Eta orduan, kezka horri erantzun nahian antolatu ditugu ikastaroa, antolatu dugu ikusteko gai konkretu baten gainean ze aldaera egon daitekeen belaunaldi ezberdinetako pertsonen artean. Orduan egin duguna da, 6 hizlari ekarri ditugu, hizlari bakoitza hamarkada bakoitzekoa da, 50. hamarkadatik hasi eta 2000. Arte, eta egin diegu galdera bat guztientzako ere oso erakargarria dana eta aldagaia dana urtea. Hau da, esan diegu, zuk 20 urte zenituenean, nola irudikatzen zenuen euskal kulturaren etorkizuna. Orduan, noski, batek 20 urte zituen orain dela 50, besteak orain dela 40, besteak 30, eta orduan aldaera izan da, bakoitzak duen momentu honetan duen adina, edo eta 20 urte zituenerako daukan bide hori. Eskatu diegu bakoitzari hitzaldi bat osatzeko, eta hitzaldiaren ondoren egon dira baita ere galdera erantzunak egiteko aukera, eta arratsaldean galdetuko zaie bakoitzaren gandik zer ikasi duten edo eta zer uste duten irakatsi dioten besteei, hau da, esandakotik eta esan gabe dagoenetik edo zeukatenetik, bai? Eta gero justo azkenengo tailerra izango da, hori gertatu dadin, hau da, transmisio hori gertatu dadin, benetan zeintzu diren transmisio horren ezaugarriak. Bai espazioari dagokionean, bai erabili beharreko kanali dagokienean, bai lenguaiari dagokienean, eta baita ere, adin ezberdinetako pertsonen artean, bat egin behar duten kanal espazio gune hori bateratzeko zer beharko genukeen jakitea. Hori da pixka bat helburua. Ez da erraza ze ideia asko atera dira, eta ez dut esango kontrajarriak direnik, baina bai bestelako azterketa batzuk eskatzen dituztenak baita ere. Baina bat bakarrekin geldituko banintz, edo gelditu beharko banu, geldituko nintzateke gazteen batek, 2000. Urteko batek esan duenean, ezke gu ere ulertu egin behar gaituzue, bai? Zen eta pentsatzen gaudelako beti transmisioak vertikala dela eta normalean goitik berako transmisioaz hitz egiten dugu. Egia da gaur ikastaro hasterakoan esan dudala baita ere beti gorako transmisioa eta transversalaz ere hitz egin behar dugula, baina gazteetariko batek esatea gu ere ulertu behar gaituzue argi dago, ez bakarrik edukia, baizik eta eduki hori jasotzeko erabiltzen diren medioak eta lenguaia bera ere ulertu behar dugula. Beraz, batekin gelditzekotan horrekin geldituko nintzateke gaur.